Kaixo, Ionbianen azken bertsioa SD-an nola flasheatu ikasiko dugu. Lehenik eta behin, Ionbianen azken bertsioa jetxi. Teknikako GitHubean aurkituko duzue. Bertan, releases atalean, azken bertsioa jetxi. Dagoeneko, hemen daukat jetxita. Orain, Balena Etxer aplikazioa iriki. Eta microSD-a ordenagailuan sartu. MicroSD-a ordenagailuan sartutakoan, bertan daukaguna azalduko zaigu. Itxi. Eta flash from file. Aukeran, gure irudia, microSD-an sartuko dugun irudia aukeratu. Select targetean, gure microSD aukeratu, eta flasheatu. Bitartean, flasheatzen ari den bitartean, Drive iriki, Chrome iriki, eta Ionbian configurator horri aldera joan. Ionbian /configurator.web.app. Ados, bertan, zuen device guztiak azalduko zaizkizue. Ionbian configuratorren beti logeatuta egon behar dugu. Bai, logouta egin ezkero, Ionbian configuratorren Google bitartez logeatu gaitezke. Ados? Hemen dauzkagu gure device guztiak. Devicearen konfigurazio atalean, kurtsoa 2022, hostnamearen izena jarriko dugu. Herrialdea, denbora, hizkuntza, erabiltzailea eta pasahitza. IOMP izango dira, eta gure network konfigurazioa jarri beharko dugu. Kasu honetan, zuen ikastetxeko wifiaren izena eta pasahitza jarri. Beste wifiren bat tera konektatu nahi baldin baduzue, jarri ditzazkezue baita ere. Ados? Ethernet bitartez konfiguratu nahi izan ezkero, profilean DHCP konfigurazioa edo static konfigurazioa aurkitu dezakezu. Kasu honetan guk networkean, etc. DHCP bitartez konfiguratuko dugu, noiz edo noiz kable bitartez
konektatze baldin magara, eta badezpada ere Wi-Fia, ikastetxeko Wi-Fia konfiguratuta utziko dugu. Ados? Bitartean, SDA erretzen daukagu. SDA erretzea amaitzen duen momentuan, mikro SDA atera, eta gure IOM 2050an sartuko dugu. Hemen daukagu, beraz, mikro SDA. Sartu, eta argindarra jarriko diogu gure IOM 2050ari. Goazen ba. Hortara, oraintxe bertan. Ados. Behin gure IOM 2050an mikro SDA sartu ondoren, QR kodigo bat irten bitartean zai geratuko gara. Ionbian konfiguratorren sartu, eta kursoa 2022 konfigurazioa Bluetooth bitartez bialduko diogu. Hemen daukagu gure gailua, eta parekatu egingo du. 140, 150, 100. Oain gure IOM 2050a itzaldu egingo da, eta konfigurazioa hartuko du. Honek denbora pixka bat ematen du. Konfigurazioa kargatzean, Wi-Fi-ra konektatzen saiatuko da. Eta Wi-Fi-ra konektatu azkero, gure gailua online dagoela ikusiko du. Martxan dago. Konektatu dago eta bere zerbitzuak available edo eskuragarri dauzko. Kasu honetan, NodeRel. Irikitzen bere madugu, lortu dugu bertan sartzea. Eskerrik asko.